Begiratu ingurura. Dendako argiak bizi-bizi daude, eta erakusleio bakoitzean herriaren taupadak nabari dira. Komertzio txikia zure egunerokoaren parte da. Kafe bat goizean, fisioaren aholkua, okindegiko usain goxoa, denda txikian erosketatxo bat. Zer gertatuko litzateke halakorik ez balego? Agian erosotasunaren edo preziorik onenaren bila aritu zara nabigatzen. Baina begira kaleei. Nabaritzen duzu isiltasun hori? Nolako astigarraga nahi duzu? Bizitza eta jendea dituen herri bat? Edo paketeak atarietan eta estante hutsak erakusleioetan? Zure autuek aztarna uzten dute herrian. 27 urte daramatzat lanbide honetan, eta luzeran jarraitu nahiko nuke. Hortarako zuen laguntza berde. Gure bezeroak lagunak ere badira, herriko gertutasunagatik. Hemen erosten dezuenan, zuen burua elikatzeaz gain, herria ere elikatzen dezute. Eskerrik asko hemen gehatzen zaretenei, herria bizirik mantentzen duzuelako. Zure autuek bizirik mantentzen dute astigarragaren txinparta. Elkarrekin ehundutako etorkizun bat bultzatuz. Eskerrik asko bertako aukeratzeagatik. Eskerrik asko zurea zaindu eta gure indartzeagatik.